Kaixo, arratsaldeon. Guk Lander eta Laia gara eta arratsaldeko esperimentu bat egingo dugu. Esperimentua egiteko behar dugu bi arrautz, bi plater eta plastiko botil bat. Lehenengoz, apurtu arrautza plater batean. Gero botilari tapoia kendu eta kentzeakoan botila tapoia ipini gorringoaren gainean. Jartzekoan botila gorringoaren gainean poliki-poliki joan askatzen zurgatu arte. Ez da atera, baina egin bat ziren geratzen zenuen gorringoa botilaren barruan eta zuringoa platerrean. Zergaitik gertatzen da hori? Eta zergaitik dituzu epi ba, frogatu bestearekin, ia ateratzen den. Lagundu eskuarekin. Lander. Hor, eskua jarri. Apurtu da, baina separatu zen da. Hori gertatzen da presio. Horikatu dagoela. Espero dut gure esperimentua gustatu izan. Agur. Agur.